948 Nafarroko arten merkatuak ateak ireki ditu. Uxue Barkos lehendakaria egonda inaugurazio ekitaldian. Mas Pamplona Iruña Kolibin hiri ekintzaileen laborategi egitasmoa martxan jartzeko hitzarmena sinatu dute Iruñeko udala eta Nafarroko Unibertsitate Publikoak. San Fernandoren 5 gurutze ohoratu kendu dituzte Nafarroko gobernuaren eraikinetatik. Nafarroko jauregiaren bilera aretotik 4 kendu dituzte eta Ogasuneko eraikinaren beirate batetik 5. Eskubide sozialen aldeko 4 aktivista afrikarre jaso dute elkartasunaren 16. Nafarroa nazioarteko saria. Barkos lehendakariaren ustez, emakumeen parte hartzea ezinbestekoa da munduko erronka nagusiak gainditzeko eta gizartea humanizatzeko. Iruñan autoen abiadura moteltzeko exigitu du Arantzadik, hori egin ezean Arantzadik ez ditu helduden urterako aurrekontua babestuko. Zer moduz, hauek dira azaroaren 21eko titularrak. 948 merkatua, Nafarroako arteen merkatuak, ateak ireki egin ditu gaur goizean. Inaugurazio ekitaldian Uxue Barkos lehendakaria egonda. 948 merkatua, Nafarroko arteen merkatuak ateak ireki ditu, aurten 2. urtez. Gaurtik azaroren 23 bitarte luzatuko dira ekitaldiak. Merkatuak beste egun bat gehitu dio kolaborazioen mapa finkatuen eta handitzearekin batera. Inaugurazio ekitaldian egonda Uxue Barkos lehendakaria, Kultura, Kirola eta Gaztedia saileko kontseilaria Ana Herrera, Guillaume de Piros, Akitania Berriko Kultura eta Ondasuneko eskualdeko zuzendaria, Eusko Jaurlaritzako Kultura Kontseilari ordea Joxean Muñoz eta Udaleko Kultura eta Hezkuntza zinegotzi ordezkaria Maider Beloki. 948 merkatua Nafarroko arten merkatuaren edizio berri honetan, disiplina ezberdineko 60 proposamen artistikotik gora dira. Aurrerapen eta finkapen profesionalak eta ekonomikoak egin izateko sinergiak bultzatzearren. Beste urte batez kultura eta sormen industriako 1000 profesional baino gehiago biltzen dira, eta hoiek 180 proposamen baino gehiago biltzen dituen programazioa osatzen dute, tartean hitzaldiak, tailerrak, erakusketak, bilerak, eztabaidak, aurkezpenak, estandak eta barra. Gainera, edizio honetan honako gai hauek nabarmenduko dira. Genero ikuspegia, jabetza intelektuala, nazioartekotzea, diseinua edo profesionalizazio sektoriala. Nafarroko kulturako zuzendaritza nagusiak antolatutako programaren helburua da azoken azoka hau erreferentziazko topaketa bilakatzea, produktu kulturalak eta artistikoak erakusteko. Ezagutza trukatzeko eta proposamen berritzaileak erakusteko, halaber, Euroeskualdeko eremu osoko arteak sustatu nahi dira, hau da, Nafarroa, Akitania Berria eta Euskal Herrikoan naiz Aragoi eta Errioxa bezalako auzoko beste komunitatekoa. 2018ko edizioan, Euroeskualdeko komunitateak Euskal Herria eta Akitania Berria gonbidatu dira eta eduki eta proposamen artistikoetan parte hartzen dute. Era horretan, 948 merkatua, Nafarroko arte merkatua, erreferentziazko plataforma izatera iritsi nahi da muga zaraindiko lankidetzako beste edozein produktu sortzeko eta bultzatzeko. Lankidetza espazioak handitu nahi izateko bide horretan eta aurtengo edizioan berrikuntza gisa, beste Euroeskualdetako naiz Europako eta munduko beste leku batzuetako ordezkari instituzionalak gonbidatu dira. 2018ko edizioan izango direla jada berretsi dute Aragoiko gobernua, Pirineos Mediterraneo Euroeskualdeak, Katalunia, Balear, Irlak, Languedoc, Roussillon eskualde zarra eta Midi Pirinez. Dinamika horren bitartez, azoka emateko leku ez ezik hartzeko ere egin nahi da. Bertaratzen diren delegazioek zuzenean ezagutu dezaten Nafarroan artei ematen zaien bultzada eta artearen sormena eta parte hartzen duten profesionalek ere beste eskualde eta lurralde batzuetako errealitate kulturalera gerturatzeko aukera izan dezaten. Horrez gain, 948 merkatua Nafarroko arten merkatuarekin sinergian abian jarri da liburuen, diskoen eta bestelako euskarrien edizioaren azokaren 2. edizioa. Aurten, Sarasate pasealekuan Nafarroko argitaletxen elkartuak antolatuta kulturako zuzendari nagusiarekin eta Iruñeko udalarekin elkarlanean. 2. edizionetan hauek dira erakusketa artistikotarako egoitzak, Baluarte, Nafarroko Batzar Jauregia eta Auditorioa.
948 pro musika eta arte eszenikoen erakusketa artistikoa. Nafarroko Antzerki Eskola, arte eszenikoak, Zibibox Iturrama, arte eszenikoak, Zibibox Kondestable eta Iruñako kaleak, arte eszenikoak eta musikak. Zentral musika, Indar Aretoa musika, Joaquin Maia Musika Eskola musika, Nafarroko Filmoteka, Zinema eta Telebista, Ciudadela Arma Aretoa plastika. Bestelako espazio kolaboratzailea dira Nafarroko Museoa, Nafarroko Unibertsitatea Museoa, Jorge Oteiza Museo Fundazio Zibikan eta Uharteko Arte Garaikidearen Zentroa. Kolibin proiektuaren gainean hitzarmena sinatu dute Iruñeko Udalak eta Nafarroako Unibertsitateak. Kale nagusiko 59. zenbakian dagoen eraikina ura garatzeko erabiliko da. Espazioak egoitza hartuko du eta. Gizarte garapen eta proiektu ekonomikoa bultzatzeko asmoz, Kolibin eraikina martxan jarriko du Iruñeko Udalak, kale nagusiko 59. zenbakian. Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin elkar lanerako hitzarmena sinatu dute. Jose Abaurrea irisgarritasun eta etxe bizitza arloko zinegotzi ordezkaria, Arturo Ferrer hizkuntz politika berrikuntza eta gardentasun zuzendaria eta Josune Pascual Nafarroko Unibertsitate Publikoko Fundazioko zuzendari kudeatzailea egon dira. Kale nagusiko 59. dagoen eraikina bisitatu zuten, helburuen inguruan hainbat xehetasun eman zituzten. 3 lan eremuen lan funtzionamentu begiratu eta proiektuen aukeraketa prozesuaren inguruan solastu ziren. Ekimena Mas Pamplona Iruña Kolibin hiri ekintzaileen laborategia izena du. Eraikin guzti horiek jardueraz bete, lehenbizi zahar berritu eta gizarteari eskaini, ez? Eta hau da, ibilbide horretan beste bat. Eta gainera eskaintza oso berezian ikusten oso polita eta ilustrioz beteriko proiektu bat. Beste aldetikan ere hemen egingo dugu lehen aldiz nahastu edo elkartu bi jarduera desberdin. Bata da etxebizitzarena, propioki hemen biziko da jende bat, eta aldi berean jende horrek egingo du ikerketa. Egingo du ikerketa nolabait hiritarrek duten beharrei mesedetara. Horrelako lan polit eta sokon batean. Eskubide sozialen aldeko 4 aktivista afrikarrek elkartasunaren 16. Nafarroa nazioarteko saria jaso egin dute. Barkos lehendakariaren ustez emakumeen parte hartzea ezinbestekoa da munduko erronka nagusiak gainditzeko eta gizartea humanizatzeko. Uxue Barkos Nafarroko lehendakariaren ustez emakumeek eremu guztietan parte hartzea eta erantzukizun postuetan egotea ezinbestekoa da gizateriaren erronka nagusia gainditzeko. Tartean pobretzea, giza eskubideen abusua eta garapen iraunkorra edota baitere gizarte maila guztietan humanizatu eta adiskidetzeko. Horrela adierazi du elkartasunaren 16. Nafarroa nazioarteko saria emateko ekitaldian. Edizionetan eskubideen aldeko aktivista afrikarre jasotute Teresa Katxindamoto, Ulo Gilaber, Victori Nianjura eta Omou Salsek. Saria Nafarroko gobernuak eta laboral kutxak sustatzen dute eta sarien helburua da erakundek, gobernuz kanpoko erakundek eta garapenerako nazioarteko lankidetzaren edozein eremutan ibilbide nabarmena izan duten personek burututako lana agerian uztea eta saritzea. 25.000 euroko saria 4 sarituen artean banatuko da eta horrez gain 4 diploma eta sariaren ikurraren 4 ale emango zaizkie. Jorge Oteizaren Harri Ernai zaintzaile eskultura. Saria banatzeko ekitaldian Nafarroko Jauregiko tronuan aretoan eginda 101 personaren aintzinean. Lehendakariaz gain bertan izan dira laboral kutxako lehendakaria, Txomin García Hernández, eskubide sozialetako lehendakari ordea, Miguel Laparra Navarro eta 4 sarituak. Halaber, bertan egon dira epaimaiko kideak, Nafarroko txirrindulari ohia eta epaimaiko lehendakaria Miguel Indurain, laboral kutxako lurralde zuzendaria Javier Kortajarena, Javier Pagola eta Maria Jesus Castillejo kazetariak, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea Paloma Descansa, eta Nafarroko emakume enpresari eta zuzendarien elkarteko lehendakaria Maria Victoria Bidaurre. Publikoaren artean agintariak, garapenerako laguntzako,
Gobernuz kanpoko erakundeko ordezkariak eta laboral kutxako ordezkariak eta gonbidatuak egon dira. Zeremonia Maria Aiestaran Garralda sopranoaren eta Maia Elea Oses Ruizen musika interpretazioak girotu dute. Barkos lehendakariak 4 sarituei saria eman ondoren gogoratu du emakumen ahalduntzea eta horrek garapen iraunkorrarekin duen lotura dela Nazio Batuen eta garapen iraunkorreko 2030ko agendaren lehentasunezko helburuetariko bat. Nabarmendu du helburu horiek bere gain hartzen ari dela baita ere Afrikako kontinentea. Horrela erakusten baitu Afrikako batasunak 2010-2020 denboraldiari emakumearen hamarkada deitu izana. Edota parlamentuan emakumen jarleku gehiago betetzea. Aurrerapen horiek gertatu arren lehendakariak emakume bizi duten egoera kezkagarria aipatu du, bai Afrikan, bai beste kontinentetan. Munduko kopuruak izugarriak dira, munduko pobre guztien 60% ordezkatzen dute. Gaixoen bieren mundu osoan eta porzentaje bera analfabetismoari dagokionean, 3 emakumetatik batek genero indarkeriaren bat jasandu eta munduko gobernuen 10% soilik emakumen esku dago. Egoera horiek medio emakume asko desberdintasun, gutxiagotasun eta zaurgarritasun egoeran aurkitzen dira. Beren eskubidez erabat gozatzeko persona bezala garatzerik ez dute eta adierazi du Xuek. Eta egoera horien aurrean emakumek egiten duten lana garrantzitsua dela nabarmendu du. Gertatzen ari diren aldaketak azpimarratu du, haien eskubideak errekonozitzearen eta aldarrikatzearen aldeko borroka prozesuaren emaitza dira. Afrikako emakumeak mobilizatu egiten dira eta testuinguru ezberdinetan modu aktiboan hartzen dute parte. Hori dela eta Afrikako kontinentean gaur egun funtsesko motoreak dira garapen ekonomikoa lortzeko, berdintasun sozial eta politikoa sustatzeko eta gatazka motaren bat oraindik ere duten lurraldean bakia lortzeko. Afrikako kontinentetik munduko ikuspegira igarota lehendakariak ziurtatu du emakumeak erantzunkizuneko postu altuetan ez badaude, toki mailan, estatu mailan edota mundu mailan ez dela posible izango gizateriaren erronka nagusia gainditzea. Alegia, gizateria erdia baino gehiagoren pobretzea, indarkeria, eskubide sozialen abusua, botere gehiegikeria eta dauden baliabideen kudeaketa bidegabea. Bestalde, Laparra lehendakari ordeak ondorengoa baieztatu du. Edizio honetan epaimahaiak saria hautagaitza desberdin bati eman dio. Sariaren bidez, Afrikako kontinenteko garapen iraunkorrean emakumeek betetzen duten papera saritu baita. Horretarako Afrika etxea instituzioak proposatuta 4 emakume bikain hauen bizimoduetan oinarritu gara nabarmendu du lehendakari ordeak. Azkenik laboral kutxako lehendakari Txomin Garziak ondorengoa nabarmendu du. Personen arteko solidaritateak, herrien arteko solidaritateak, nazioen arteko solidaritateak oso beharrezkoak izaten jarraitzen du. Mundu globalizatu honetan zenbait balio eta hoien praktika zaintzen ez badira, desberdintasunek amildegiak gero eta gehiago handitzen dute eta injustiziak gehitzen dira. Halaber, honako hau gehitu du. Injustiziak aldatzeko eta bizi baldintzak duin egiteko egiten duten lanak definitzen ditu 4 emakume hauek eta ondorioz saritzea merezi dute. Saritutako 4 emakume afrikarrek emakumeen eskubideen, haurtzaroaren eta gatazketako bakearen arloetan egiten dute lan. Era berean, haien gizartea duin bihurtzeko borrokatzen dute. Eta horretarako mundu hobea, zuzenagoa eta eskubide sozialak urratzen ez diren mundua erraisten duten aldaketa sozialak bultzatzen dituzte. Malawiko Teresa Katxindamoto Dezdako gobernadorea da, herrialdean biztanle gehien bizi den barrutikoa, eta haurren ezkontza errotik kentzeko borrokan lan egiten du. Bere hitzaldian jasotako golardoa eskertu du, sari honek nire lana eta nire herrialden haur guztiak batera mantentzeko beste lekuetara mugitu behar izan gabe eta nesken kasuan ezkondu beharrik izan gabe, goi mailako ikasketak izan ditzaten, borroka egin duten guztion lana gora aipatu du bere hitzetan. Bigarren sariduna Senegalgo Ulo Gilabert
Haurtzaroaren defendatzailea da, bati bat adin txikikoak eskaleak, talibesak. Gizakien salerosketaren eta haien herrialden persona helduen ustiapen ekonomikoaren biktimak. Sari hau jasotzen dut gizarte guztien eta giza eskubideen sehaska den Afrikak bere gizatasuna ederra berreskuratu dezan eta biolentzia amaitu dadin nabarmendu du. Bestalde, Ugandako Victoria Nyangurak gerra eragindako aurrei laguntzen die justizia eta adiskidetzea proiektuko laguntzaile bezala eta emakumearen defentsan sarearen koordinatzaile gisa. Afrikar honek bere hitzetan nire herrian bortxaketa jasan ditugun emakumeok isilik jarraitu ez dezagun. Eskatu nahi izan du eta gainera, sari honek nire herrian bakea topatu ez dutenek bakea lor dezaten balio izatea espero dut gehitu du. Azkenik Maliko Oumou Salsekek herrialdearen egungo enbaixadoreak Alemanian, Mali berreraikitzeko konpromiso hartu du. Jihadisten okupazio urteen ondoren eta lan horretan, emakumeak gizartean eta politikan duen funtsezko papera azpimarratzen du. Arantzadik Iruñean autoen abiadura moteltzea exigitu du. Hitzetatik ekintzetara pasatzeko unea dela uste du Arantzadik. 15 hildako izan dira autoek harrapatu ondotik legealdi honetan eta aski dela uste dute. Harrapaketa hoiek ekiditeko moduetako bat kotxen abiadura moteltzearena da. 30 km/h abiadura ezarri beharko litzateke Iruñan Arantzadi udal taldearen iritziz. Eta horrekin batera zebra bideak hobetu, udalak ez duela hori egiteko borondaterik uste du. 1.000 euroko aurrekontua beharko litzateke hirian dauden eremu arriskutsuenak egokitzeko eta 100 zebra bide inguru goratzeko. Hori egin ezean, Arantzadik ez ditu helduden urterako aurrekontuak babestuko. Gaur zerua tarteka lainotsu egongo da. Hego haizea ibiliko da hego-mendebaldekoan nagusi arratsalde gau partean. Temperatura maximoak nabarmen igoko dira. Ostegun goizean lanbroa eta lainoa eguzkitsu egongo da egunaren hasieran eta amaieran tarteka lainotsu. Hego haizea ibiliko da. Temperatura minima gutxi igoko dira, maximoetan aldaketarik ez. Bederatzireun eta 58 Nafarroko arten merkatuak ateak ireki ditu. Uxue Barkos lehendakaria egonda inaugurazio ekitalian. Mas Pamplona Iruña Kolibin hiri ekintzaileen laborategi egitasmoa martxan jartzeko hitzarmena sinatu dute Iruñeko udala eta Nafarroko Unibertsitate Publikoak. San Fernandoren 5 gurutze ohoratu kendu dituzte Nafarroko gobernuaren eraikinetatik. Nafarroko jauregiaren bilera aretotik 4 kendu dituzte eta Ogasuneko eraikinaren beirate batetik 5. Eskubide sozialen aldeko 4 aktivista afrikarre jaso dute elkartasunaren 16. Nafarroa nazioarteko saria. Barkos lehendakariaren ustez, emakumeen parte hartzea ezinbestekoa da munduko erronka nagusiak gainditzeko eta gizartea humanizatzeko. Iruñan autoen abiadura moteltzeko exigitu du Arantzadik. Hori egin ezean, Arantzadik ez ditu helduden urterako aurrekontua babestuko.